Bueno, besotan, baina kotxera jo bakarrik bihotza. Zu gehiegi mimatzeko beldurrik espanu, nire bularraz zurea lastanduko nuke. Biziaz lehertuko den artaburua, nire munduko lagunik handiena. Noski, zein izango da ba, esne epelaren usain zamurra, gehiegi pisatzen duzu niretzat, panpox. Laster, ezin hartuko zaitut besotan. Kontrolik espadugu behintzat, gaur ere ailegatuko gara. Bai, gris asko hil dituzte bolada honetan, baina hala ere, ez dira segituan akabatuko, asko dira nere. Gehiegi, ikastolara amatxorekin joaten zaren eskero, ikasturte guztian behin bakarrik ailegatu gara ikastola itxita gero. Noski, amatxu ez da bat ere tardona. Aitatxo bai, apur bat. Ez dakiz zergatik hiltzen duten gris baino zibil gehiago. Auskalo. Gaur, ni etorriko naiz zure bila. Ez, amona bihar, japa. Autobusak frenatzen espadu, kolatu gara, noski. Bai trebea dela zure amatxo zahar berria. Zer uste zenuen ba, gizonezkoak bakarri direla trebeak autoa gidatzen? Jo, Txema, azkenean txorabiatuko gaituzu txikia eta ni, zure lore usainez berpizten den ama panposa. Gaur, izkina honetan utziko zaitut, panpox. Tira, Antxon, mutila handia zara eta, bueno, bale. Bihar, ikastolako ateraino, baina gaur, hemendik. Gainera, hor dator neretxo bere amarekin, panpox. Pirulo, mutila handia, bai, gaur ni etorriko naiz zure bila. Ni hablar, telebista bukatu arte ez, 9:00etarako ohean, eta goizago baldin bada, hobe.